Bai, gero kontua da ez dugula ere ezer konparatzeko, ez? Beste urte bat konparatzeko. Zer moduz joan da, ongi saldu zu eta, bueno, pues, bai, uste dugu baietz, baina ez dakigu ere oso ongi. Baina nik sentitut etorri dela jende asko diskoa entzun gabe, eta ikusi dute atera duzuela diskoa, eta disko erostera, ezagutzen ez gintuen jende bat. Eta ezagutzen gaituen jende horrek jada erosia zuela edo. Eta egon da pixkat denetarik. Bai, hor Javier ez dakit, nolabait Ibaiek esan dueranen arira, bigarren jaiotze bat, ez, gertatu dela Durangon beraz. Jende oraindik diskoa deskubritzera iritsi baldin bada Durangora, badagoela ez, edo azokak eman diola diskoari, bueno, bigarren kolpe bat edo bigarren jaiotze bat, ez? Bai, ni pozik, hurbildu den jende askok ere goraipatu du diska. Orduan horrek ere konturatu naiz, igual diska on bat egin dugula, ez? Claro, kontziente naiz, baina jendeak esatea, noski, eta polita, bai. Ze gauza bat da ere, igual kontzertuetan hurbiltzen zaizun jendea, ez kontzertua ikusi eta kontzertu polita edo. Baina hemen zu zaude, ez duzu ezer egin. Bueno, bai, disko bat atera duzu, baina ez zaude egiten ezer eta esatea, ze disko atera duzuen eta bai. Ekarri dituzue biniloaren alde gehiago, edo ja ezingo dira topatu? Bukatu dira. Eta edizio berria egongo da? Ez dakigu. Kontuak egin behar ditugu. Ez dakigu. Horre, uste dut beha, azokaz hitz egitea ere badela, benga, guk hemen bina ditugu adibidez. Juan zerrenda egiten. Oida, galdetzen. Garai batean fonduna egiten zenean bezala, ez? Erosi zure diskoa eta gero iritsiko da, guk aurrera ezakegu dagoeneko, Asteazkenetik hemen eta esan ez, bueno, bai, guk igandea aprobetxatuko dugu, erosketak egiteko, jende gutxiago egongo da, bai, zapla. Barkatu, Julen. Beste estrategia bat ere probatu dugu. Jon Arretxeri ligurua lapurtu diogu eta zen egin genion. Baina agortutako bideoa agortuta daude, ezin ditut lapurtu. Beste baterako beste pertsona bati. Bale. Ez, baina beremen esan genuen zilegi zela sortzaileari lapurtzea, ze gaina Jon Arretxek esan zigun, zuen kasuan ez, autoeko izan ari zarete. Jon Arretxek esan zigun, bueno, nik berdin kobratzen dut liburuale hori ez da ibilbeditarren kasua, beraz ez, baina, diskoa erosi duen zale bati, konsumitzaile bati, kulturzale bati, diskoa lapurtzea igual hori itxusiagoa da, ez? Bueno, dio. Ondo aukeratu ezkero nori lapurtu? Akaso? Eta zer lapurtu? Bueno, zer garbi daukagu, zer nahi dugu, nori bilatu behar dut, pasabar diguzu zerrenda vinilo erosi duten. Oida. Eta erabakiko dugu nori lapurtu. Atzo Anasagasti mendik ikusi nuen. Gaur ere bai? Bai. Anasagasti vinilo erosiko altzuen idile direna. Inork ez ezala pentsa Anasagastiri lapurtu nahi genionik, esaten ari garenik, mesoraz. Orain jo behar dugu, Bada esaldi bat hor pentsatzen utzi nauena eta da Ibai Osinagak esan du, kontuak egin behar ditugu. Eta uste dut hor badagola zerbait ere tarteka azaldu behar dena, ez? Vinilo bat egitea, disko bat egitea oso gauza garestia da, orokorrean. Vinilo bat egitea gaur egun oso prozesu garestia da hori ere, eta askotan viniloen prezioak ikusten ditugunean konsumitzaileari irudi dakioke vinilo bat garestia dela. Diru asko balio du vinilo batek, ohituta gauden CD arrunt baten prezioarekin alderatuta, baina taldearentzat vinilo bat egitearen kostu ere oso altua da, eta uste dut hortik ez, Ibai, kalkulak ondo egin behar direla, orain tirada handi bat egin eta tirada hori garajean gordeta aukiezkero diru hori negatiboan egongo dela urtetan. Bai, hori da viniloen kontua, saltzen dira eta agortu zaizkigu, ekarri ditugun, denak ekarri genituen, geratzen zaizkigun guztiak. Baina bai saltzen da, baina ez dakizu oso ongi zenbateraino, diskoak dira, azkarrago mugitzen dira diskoak, eta izan ditzakezu 200 disko etxean, 6 urtez. Baina viniloen kontua pixkat komplikatuagoa da. Eta bai, oso garestiak dira eta ezin dituzu ere asko egin, ze ez dituzu salduko, eta gutxi egiten badituzu askoz garestiagoak dira, eta bai, zaila izaten da viniloaren kontua. Ez dakit beste talde batzuek nola egiten duten, edo, autoeko izpenean daudenek, ze, beste disketxekin daudenek eta disketxaren movida da. Bai, horrek amortibo batzen du, horrek malgutzen du kolpea, ez baina? Bai, baina zaila da erabakitzea.